Gogoratzen zarete gauza bat, bueno, ez da, zakit, Zumetaren eriotzaren eguna, noiz izan zen, non geunden, Bai. gogoratzen duzue. Bueno, nik gogoan dut, Maria Romero Laspiurren tartea astear geundela. Minutu batzu lehenago. Peiok, bidali zigun, Egia da. abisua, esan zigun, Zumeta margolaria hile eginda. Eta justu, bueno, aipatzekoa da, noski, baina, klaro, Mariarekin geneukan tartea, artea moda diseinua, aipatzekoa zen bai edo bai. Eta, gainera, Mariaren lehen eguna zen. Beraz, bueno, gurea ere zertzen laugarrena. Bai, gure laugarrena, osteguna zen. Denek urduri ora, baina, bueno, aipatu genuen. Badaukagu, Arrate, Peiok bidali digu lotura, saioarena, eta minutua eta segundoa entzun. Eta aprobetxatuko dugu, Zumetaz galdetzeko, gustoko zenuen, bueno, zer esan, nola gogoratuko zenuke? Ontxe bertan entera unai nibe bai. Justo nari bai, pintura pila gustatzen jata, arte marruan igual... Gure lehen asteko kontua da, lotura gehien dakaten disiplina da, eta, bueno, beran obra pila gustatzen jata kolorien asuntua, espresionismo abstraktuan asuntua eta hori dana beti gustau izan jata, eta, bueno, bertako artista bat oso representatiboa arlo horretan da Zumeta, orduan, bai, pena bat egia esan da. Maria Romero Laspiur genuen hori. Eta Maria Romero Laspiur hemen daukagu gurekin ere. Arratsaldeon. Haze ongi etorria egin genizun, Jolin, bai. Ontsen ikusten lotzata dana esertzen jata. Bueno, ondo salbatu zenuen momentua. Eta justu gaur gainera, ondo ezkontzen da, gaur dakarkizun gaiarekin. Izan ere gaur, Euskal Margolarien 3 belaunaldi errepasatuko ditugu. Zumeta gandik hasita, errepasoa beraz garaikidea da. Bai, osea, buruatu zitzaidan, bueno, ontsen maite dutaen gauza horrekin zauziela, nik maite dut pintura, eta, niretako pintura da, nire bizitzaren parte oso, nagusia, ez? Parte handia, eta, nire lanan base guztia pinturan datza. Orduan, Zumeta abia puntu moduan nahi neban hartu gaurko gaia hasteko. Eta pixkate ezagutzera emateako, ze belaunaldi, zelan jundan evoluzionatzen pintura Euskal Herriko artistetan, ez? Zumeta abia puntutzat hartuta pixkat, ingo berba bai, Joseba Azkubiren lana eta Ander Sagastiberriren lanataz. Zelan evoluzionatu den espresionismo disiplina hori ez, urteetan zehar. Ideia bat egiteko, Zumeta 39an jaiotakoa da, Eskubi 77an eta Sagastiberri 88an. 3 belaunaldi beraz. Eta, hasi baino lehen, 3 gizonezko erreferente ekarri dizkiguzu, hala ere esan diguzu, ez dela emakume faltagatik izan, ez? Hau haien lana miresten duzulako, eta haien artean ere beren lanak baduelako nola baiteko lotura bat, ez? Bai, egia esan ez ditxute aukeratu mutiak direlako, baizik, eta horregaitzik, beraien lana nahiko lotuta dagoelako, eta nik uste dut, dalako gauza baten beste batera eramaten dauelako eta bestetik bestera. Eta Irunen artean dauela lotura oso gogor bat, ez? Irunen lana, nire ustez, behintzat. Baina badauz, igual Damaris Pan eta Nadia Barkate adibidez, bebai izan aldira korrente honen artista emakumeak, ez? Eta hemen entzuten ari garen Ana Arzuaga ere bai. Ana Arzuaga ere bai, hori da. Ana Arzuaga gainera Tolosarra. Asentzio bezala. Eta Laguna. Eta Laguna. Bueno, iruditzen bat zaizu, Mikel Laboa jarri, eta hasiko gara Zumetarekin. Bueno, Ana Arzuagaren doinuetatik, Mikel Laboaren doinuetara. Iesa zilegi balitz. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea,
Ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea. Oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Ni ez nintzake... Bueno, nondik hasi, Zumetaz hitz egiten. Hori da, bueno, nik uste dut, hirurak batzen dituen abesti bat izan aldala gainera, melankolia punto badakatelako hiruren lanak. Zumeta, bueno, nik uste dut, hiruretatik gehien ezagutzen dugun artista dela, Sarrena dalako, eta Euskadi mailan, estatu mailan bai, kanpuan ezaguna dalako. Beran lana, bueno, espresionismo... da, pintura akzion moduan, esaten zeban bera zela, oso bizia da, beran pintura, transmititzen dagoena bai da gogortasun bat, baina oso sensibilidadean askokin transmititzen dagoena. Beran lanak dira nahiko tamaino handikoak betanak, eta struktura bai nahiko antzerakoak, arpegiak, pixkat abstrakzioa eta figuratiboaren arteko nasketa baten modoko masa, ez dakit. Eta bai, berak, garrantzizkoa da, bera bai, gaur taldearen barruan edo fundatzaile bat izan zala, Balerdirekin, Txidarekin, Otizarekin, eta, margotzen jarraitu zebala azkenengo egunetan arte. Esaten dabe, topatu zutela margotzen. Danek artista guzti hauek batzen duten gauza da, danentzat pintura dela artearen bidea, ez? Osea, pintura da, ez dakizena esplikau, emaitz hori ematen dien bidea, ez? Ez dakit. Ez dago bozeto bat, baizik eta pintura tratatze hortan lortzen dute emaitz finala moduan, ez? Ez dago helburu bat sortzen joaten da ere. Hori da. Nahiko zaila da, esplikatzea irratitik lan baten deskripzioa. Arte ikustaraztea. Baten lanen deskripzioa. Hala ere, esperimentu bat izan daiteke, hau ez? Pinturaz irratian hitz egitea, interpretazioak ezberdinak izango dira, bakoitzak bere interpretazioa egiten duen bezalaxe, artean bertan, baina, gauzak hitzez adieraztea ere izan daitekenez artea, gusaiatuko gara. Eta ea zer ateratzen den. Oraingoz esango nuke, txukungoa zela. Bai, horregaitik interesgarria iruditzen zitzaidan abestien asundua. Ontsen laboan abestia ipini dozun dagoa. Eta, Zumetatik, Joseba Eskubiren lanera kunai, bideratu nahi. Eta Joseba Eskubi aurkezteko Nick Cave and the Bad Seeds abestia. I am beside you. I am beside you. I am beside you. I am beside you. Look for me. Look for me. Joseba Eskubi, bigarren belaunaldia, zuretzat erreferente dena gainera. Bai, nik uste dut niretzat eta nire generazio guztiantzat. Osea, danen, gehienen irakasle izan dakoa, ze bera artistaz aparte UPV-ko artearen fakultateko irakaslea da, eta nik uste dut hori gure belaunaldiantzako edo gure generazioantzako izan dela referente oso nagusia.
Eta, bueno, berakin elkarrizketa baten egon nahi gaur goizean, eta, bueno, galdetu dio pixka, eta berantzako sumetan lanak, zer egin izan duen beran lanean, eta berandako zer representatzen daben sumetan lanak, ez? Eta, bueno, hau kontago diogu, berak. Bueno, Zumeta beti izan da referente bat niretzat, ez? Beti da nik egon da nahiko gertu, eta beti gustatu zait, berak mantendu duen jarrera pintura horrean. Askotan, uste gabeko kontuak ere agertu dira, ez? Espero ez diren estiloak, eta, bueno, beti aurrera begira, ez? Egindakoaren gainean, jarraitzea lanean, eta joatea pixka bat disfrutatzen egindakoarekin. Bere pintura oso bizia da, oso energiaz betea, eta beti da ni gustatu zait, ez? Bere jarrera. Bere erakusketak ikusi ditudanean, beti mirestu dut gertutasun bat, ez? Igual ikusten duzu kuadro bat, eta sentitzen duzu afinidade bat, igual baloratzerakoan bertan sortu dien istripuak, nola aktibatu den garapen bat oso fisikoa, eta hori beti gustatu zait, ez? Eta beti harritu naz ikusterakoan bere lanetan dagoen tentzioa, elementu strukturalak eta espresiboen artean. Eta Joseba Eskubiren lana bera ere oso berezia da, ez da, Maria? Bai, bueno, egia da, bai Zumetaren lana da, ala pixka kaotikoa, ez, strukturalki nahiko kaotikoa da, baina bai Eskubik beste referente batzuk ditu, adibidez Morandi edo Bacon, eta hori nabaria da beran lanetan, ez? Beran lanak tamaina txikikoak dira, ez dira oso handiak, eta ia beti estruktura berdina errepikatzen da, ez? Masa bat eta, lur marraren espazio bat, ez? Osea, lur marra baten objektu edo masa bat. Eta, galdetu dio, eta zergaitik errepikatzen den beti nahiko estrukturantzerakoa, eta, hau erantzun dit, Josebak. Den espazioaren egitura askotan errepikatzen da, ez? Lurmarra eta gero goikaldea eta bekaldea. Zehatzen az pixka bat, sortzen eszenatoki bat, nun elementuak jartzen diren, logika figuratibo batekin, eta hori oso funtsezkoa da pixka bat nolabait irudia antolatzeko. Zer den forma betea, zer den atzekoa, aurrekoa, zer dagoen goian, behian, eta gero baita pixka bat aplikatzeko espazio mota bat pixka lasaia, ez? Eta gero figuran bertan adieraztea igual gehiago espresibitatea. Kontraste hori beti gustatu zait. Eta, hori bai, sortzea pixkat sakontasun mota bat, nolabait eraiketa hori errepikatuz. Kuadro gehienetan emoten da egitura bera. Goikoa, bekoa, eta gero eremu hori pixka desolatua, ez? Sortzen da. Eta, bere lanak sortzeko bideaz ere jakingo dugu jarraian, lehen aipatu dugu nola Zumetak edo orokorrean hauek bat egiten zutela, ez? Etzegola zirriborro bat edo, ez? Joaten zirela sortzen edo, ze kontatu dizu, Eskubik bere lanak. Azkenengo aldian Eskubiren lana dau pixka hiru ataletan moduan separauta, ez? Izango dira, lehenengo atala da margolan puro moduan, gero ditu erreprodukzioen transformazioa margolanen bidez, eta gero ditu bebai collage digitalak. Azken aldian collage digital asko egin ditu, ze azkenean konfinamenduan asunto honekin estudiora joan ezinez, hasi da pizkat jorratzen, atal hau edo lan mota hau. Baina, bera kontatu digu pixkat,
margolanak direla beran lanaren abia puntu nagusia. Bueno, hemen entzenko duzu. Bueno, nire lanaren oinarri nagusia da pintura. Ja aspaldian ezin zen margotzen eta ordutik honea, egon dira beste teknika paralelo batzuk, baina oso lotuak beti pinturarekin. Azkenengo urte hauetan, egin ditut ere kolasak, hasi nintzen lehenengoz, beste margolanen gainean margotzen, ez? Beste egile batzuen margolanen lanak hartzen dituen, eta gainetikan nire pintura aplikatzen duen. Horretarako, erosten dituen bigarren eskuko katalogoak, demagun Goyaren katalogo bat, edo pintura klasikoaren liburuak, eta gero horri joaten nintzen eraldatzen bertan zeuden elementu figuratiboak joaten nintzen pizkat abstraitzen, ez? Garai hartan argitaratu zen liburu bat kolas guztiekin, insomnia izenekoa, eta, gero handik honea, egin ditut beste kolas mota batzuk, azkenengo boladan honetan, igual, izan dira batez be digitalak, kolas digitalak. Kolas digital hauetan, garatu ditut ere pinturan sortutako hainbat arazo, ez? Antzeko tentzioak emoten dira, antzeko formak, baina gero prozesua zeharo desberdina da. Ja ez dago pinturan dagoen fisikotasuna edo gertutasun hori, ez? Kasuntan, joan barzara aukeratzen era zorrotzago batean, emaitzak, ze anistasun itzela dago, ez? Efektu aldetikan eta prozedurak, eta hauek izan dira azkenengo bola honetan landutakoak, ez? Konfinamendua dela eta. Nik galdera bat egin nahi nizuen, zuek, esango gu, baina zuei zuzentzen naiz. Sortzaile bezala, pentsatzen duzue zer transmititu nahi dio zuen hartzaileari, importantea iruditzen zaizue hori, interpretazio librearen aldekoak zarete? Bai eta bai. Bai eta bai. Denetik. Bai, bidea markatu, baina agian ez eskutik eraman, ez? Bai, nik uste gainera oso zaila dela zuk transmitidu nahi dozun hori besteeri eragin berdina sentiaraztea, ez? Azkenean nik uste dut ikusle bakoitzantzako lana desberdina dela. Eta bakoitza desberdin sentitzen ditxula lan desberdinak. Eta Joseba Eskubik ze pentsatzen du? Bai, Joseba nik uste dut antzekotasun, nik uste dut artista guztietzat antzerakoa dela, eta Joseba antzat ere. Bera nahi dauena transmitidu eta azkenean ikusleak transmititzen dauena, jasotzen dauena oso desberdina da, eta, joku horretan bai interesa dago artearen barruan, ez? Ikuslea eta obraren arteko konbertsazio horretan. Beti da zaila jakitea ikusleak zelan hartzen duen, zuk egindako lan bat, zer ikusten duen edo zer sentitzen duen. Argi dago, dagoela abia puntu bat, zurea, eta gero transmititzen duzuna, anitza da, eta mota askotako onarpenak edukiko ditula. Ez dut, igual, nolabait mezu argi bat transmititu nahi, ez? Nik ere askotan ez dut ezagutzen azkenean igual irudi baten zentzua eta gainera ez da komenigarria jakitea, ze bestela izango litzake beste kontu bat. Hobe da mantentzea pixka bat energia bat, irekia, eta joatea pixka bat ikusten egunez egun, nola doan aldatzen obra bera, ez? Eta horre, zentzu hortan ere ikustea, zuk sortutakoa ez da funtzionala, ez da guztiz esplizitoa, ez? Dagoela beti irakurketa bat norberarena. Energia ireki bat. Gustatu zait. Bai, oso politxa. Asensio, jarriko dugu The Coneheads
taldea, hirugarren artistari paso emateko, Ander Sagastiberriri paso emateko, lehen esan dugu hau esperimentu bat izan zitekela, ez? Pinturaz irratian hitz egitea, eta nola lotu disiplina ezberdinak, eta nola aprobetxatu bakoitzaren ezaugarriak eta bar. Kasu honetan adibidez musika eta pintura nola uztartu, Sagastiberrik berak esaten omen du talde honekin lotzen duela bere lana, taldea ezagutu zuenean, pentsatu zuela margolaritzan haiek musikari egiten ziotena egin nahi zuela, berak. Hori da. Entzungo dugu ba, bere hitzetan. Sagastiberriren lana izugarri gustatzen zait, zelan kudeatzen duen materia piktorikoarekin, eta nola agertzen diren eremu kaotiko batzuk, oso koloretsuak, eta nahiko hipnotikoak, ez? Bai, hau da pixkat esaten dagoena Josebak Anderren lanari buruz, baina guztiz, representatiboa, eta abesti Connect Heads-en abesti honek bai oso, asko representatzen du Anderren lanak, aberrentzun aldogun abestia. Bai, laburra da, beraz, jarri. Bai, nahiko laburra da, bai. Bai, hasiratik jarri ez berriro, ze motza da. Amen, bai. Nola eraman hau pinturara? Ze imaginatzen duzu? Asensio Etxarri ez duzu ezagutzen, ez? Sagastiberriren lana. Ez? Ni musika Joseba Eskubi dena digeritzen nahi izan. Ze flipatu indut, enun ezagutan. Zer da atorkizue burura? Ez dakit desorden puntu bat, orgia giroan egindako artea edo sorkuntza, ez dakit. Hola, bote prontoan, atorkit hori. Bai, niri Anderren lanak, nire mutilari pini dizkiot lehen abesti guztiak, eta jakin ditu perfekziora bakoitzan abestia zeinen zan. Lotzen, ez? Obra abestiarekin. Eta egia da, Anderren lana dela hori. Eta kaosa, baina kaos ordenatu bat, koloren arteko joku oso kontraste edun jokuak, ez dakit. Eta nik galetu nien bebai danedi, gutxi gora bera, danek emateko beraien obran den kolorea zein izango zen, ez? Eta Anderrek esan zestan, beran lanaren kolorea izango zela marron momia izeneko kolore bat. Ara? Bai, baina ez du inoiz erabili kolore hori, porque kolore hori ateratzen zen momietatik ateratako pigmentu batetik. Ostras. Eta iruditzen jako, dakala amor platoniko kolore honen gaitxik. Orduan, imaginatu pixka gehiago beran lana zelakoa da. Nik egia esan da, Ander, burura tertzen jata Anderren kolore berezi bat, zela rosa, fuksia, fosforestente bat. Nik Ander kolore horrekin imaginatzen dut, ez dakize ba. Beraz, transgresorea edo ausarta edo bada. Bai, esan deztabe bai, beran, baditzu, referentzia garaikideak, baina beran referentzia gogokoena da Hildegard von Bingen izeneko monje santa aleman bat, zala margolaria, baina zan idazlea, inventora, pertsonai oso berezia, behiratu da lozue Wikipedian, porque nik ez nekien zein zan bez, eta, horrek bai esaten digo asko, Anderren lanari buruz. Zer referentzia hain, bereziak dituan, ez dakit, interesgarriak, benetan. Eta gero bai galetu nion, danentzat pintura da base nagusian beran lana burutzeko bidean, baina Anderrek esan zestan azkenengo aldian,
pintura igual bigarren apartat, bueno, Lano batean edo. lano baten geratu dela, eta gero eta gehiago hasi dela, margotzen, marrasten hasi dela, eta marrasten, bat-bateko saietan, eramaten dio bere pinturan gero errepresentatuko dituen figurak eta sortzen. Eta azkenengo aldiko figura horiek, niri pila bat, ez dakit, ekarri destate burura, humedadeetan ateratzen diren aurpegiak. Aha. Bakizu ze fenomeno da hori. Horren zukua, ez dakit. Osa, que imagino, bai, horrekin ja gehiago esaten dut bera lanari. Etxarri, zerbait esan bertzen nuen. Ikusten zauz lana? Bai, a ver, por partes, baina bai. Esan dut Belmezeko arpegiak, ez? Bai, hori da. Horren, ez dakit, hori torri jata burura azkenengo lanak ikusita. Baina hildegardakin honi. Maria Romero Laspiur agurtu beharko dugu, gauza asko bazkago gaur eta kontatzeko, eta atzerrira begira jarriko gara jarraian. Ate magikoa zabalduko dugu, eta Ekuadorrera egingo dugu salto. Quito, hiriburura zehazki. Maria Romero Laspiur, mila esker, urrengo astera arte. Urrengo astera arte. Agur.